Egunon, Baikortasun akademikoaren inguruan berba egiten, arrakasta akademikoa garrantzitsua dela, ikasleria laguntzen ibili behar dela, haiengan konfidantza izan data, nire burura etorri den kontzeptua izan da hazkunde mentalitatearena. Eta saiatuko naiz bideo honetan, zertan datzan hazkunde mentalitatea sartzen. Bueno, argi dago bi pentsamendu kontrajarri daudela, bata da hazkunde mentalitatea, zeinak pentsatzen duen adimena indarra eta holako ezaugarriak etengabe hasteko gaitasuna dugula, eta aldiz mentalitate finkoak pentsatzen duena da e, talentuak gauza finkoa dela, ez dela aldatzen eta berez jaiotzen garela ezaugarri horrekin edo horren faltarekin. Eta horrek baldintzatuko duela nolakoak izango garen etorkizunan ere. Baina, goazen konparatzen mentalitate mota biak. Finkoak, ze jarrera du erronkaren aurrean, ba, saihestu egiten ditu erronkak. Beldur dalako, ez duela etekin honik atarako hortik. Asko du mentalitatea duenak aldiz, aurre egiten dio erronkari deigarria da berarentzako. Bai? Porrotaren aurrean nolako jarrera da mentalitate finkoa duenak? Ba, eske jakina, beldur da, holanaka, sartzeko beldur danez, saihestu egiten dau porrota. Eta horregatik muzin egiten dio erronkei. Aldiz, hazkunde mentalitatea baldin badokazu, jakinminak bultzatuta, ulertuko duzu hanka sartzea prozesu normala dala ikaskuntzan. Eta berriro, erori arren, hanka sartu arren, berriro saiatu egingo ez zarela. Zaltasunen aurrean beraz, mentalitate finkoa duenak amore ematen du, errazegi. Eta azkun mentalitatea duenak, zaltasunen aurrean ekin eta eutzi egiten dio. Alegina, beraz, berak badaki ikasteko bidean beharrezko bidea dela, egin beharrekoa. Eta aldiz mentalitate finkoa duenak ez dio zentzurik ikusten aleginari. Eta saiatu ez dala egiten askotan. Ze pasatzen da kritikarik eraikitzailearen aurrean? Ba, beno, mentalitate finkoa duenak ez du jaramonik egingo, feedbackari ez dio kasurik egingo, eta aldiz, hazkunde mentalitatea baldin badaukazu, feedbackaren bidez ikasiko duzu nola egin urrengoan ataza dodalako hobeto. Ze pasatzen da ere ikaskideen arrakasten aurrean? Ba, mentalitate finkoa duenak mehatxu moduan ikusten du ikaskideen arrakasta eta sorta daiteke inbidia garatzea. Bueno, jarrera edo mentalitate honekin argi dago, hornek paralisia eragiten duela porrotarako bidea dala eta pertsona horren gaitasunak ez direla garatuko. Aldiz, hazkunde mentalitatea baldin badaukazu ikaskideen arrakasta deigarria eta motibagarria izan daiteke mirespena senditu alduzu arrakasta duten gandik. Eta haien gandik ikasi nahi duzu. Eta horrek, mentalitate honek, arrakastarako bidea zabaldu egiten du. Eta zure gaitasunak garatzeko aukera zabaldu egiten da. Beno, baina nola garatu hazkunde mentalitatea gure inguruan? Gure kidekin, gure kideen artean, ikasleen artean, beno. Argi dago,
Alegina saritu behar dela. Benetan, saiatu behar gara baloratzen esfortzua. Bai, zenbat alegintzen den goraipatu behar da. Saiatu zara, ez duzu lortu aprobatzea. Beno, baina saiatu zara, bide horretatik jarraituta azkenean zure ametsa dozu helburua lortuko duzu. Hazkunde mentalitatea ere ikasi egiten da, beraz, erakutsi egin behar dugu. Eta praktikan jarri, gugan eta bestengan. Zer egin helburu baldortzeko saiatu egiten den pertsona aurrean naiz eta ez ailegatu. Bueno, ia ia hitza oso praktikoa da. Bueno, oraingoan ez duzu lortu, baina hortik jarraituta estrategiak hobetu egiten badugu, azkenean lortu egingo duzu. Ikaskuntza prozesu etengabea da eta bidean gaudela esan nahi du. Ez badugu lortzen, bidean gaudelako da. Ondino falta zaigu bidea helmugara ligatzeko, baina aukerak eukiko ditugu helmugara ligatzeko. Argi dago akatzetatik ikasi behar dugula. Horretarako feedbacka premiazkoa da. Eta azkenik, jakin behar dugu, aurrera bidean jarri behar dugula arreta, ez emaitzetan. Hobetzen ikasten gaude. Konparatu behar gara gurekin, lehen nola geunden eta orain nola gauden. Hobekuntza eman da, beno, barruan bide egokitik goaz. Momentuz emaitza onak ez baditugu lortu, lasai, jarraitu behar dugu, emaitzak ailegatuko direlako. Bai? Beno, beste puntu batzuk zehaztu behar direnak. Hazkunde mentalitatea bultzatu egiten badugu, horrek erronkan aurrean apostu egingo dugu, arrakastarako ohiturak sendotuko dira, kritikak positiboki hartuko ditugu, erresilienteagoak izango gara, eta ikusi da zaugarri hau lotura zuzena duela arrakastarekin, saiatuko gara ere alegin duengo gara erronken aurrean behin eta berriz, ikaskuntzaren prozesuan beharrezkoa dalako, eta ikasteko grina mantendu ingo dugu. Beno, bideo honen komentarioetan gehituko ditut bideo hauen hiru bideo hauen estekak, nik uste dut oso gomendagarriak direla hirurak, hausten entzimeleta behintzat, ebaluazio formatiboaren adibide bikaina dalako, eta ulertu egiten badugu zertan datzan gure bizitzen aplikatu bal dugulako. Beno, espero dut lagungarria izatea bideotxo hau. Eskerrik asko denagaitik.